ardizain horra hor bidertzea. Zer esaten dizu haizeak. Kaixo ardizain horra hor bidertzea. Zer esaten dizu haizeak. Haizea dela ta igaro egiten dela. Ta igaro zela lehen. Haizea dela ta igaro egiten dela. Ta igaroko dela gero. Eta zuri zer esaten dizu, hori baino askoz gehiago. Beste gauza askotaz mintzo zain. Oroitzapen eta bakar minetaz, kabinere izan etziren gauzetaz. Ongi etorri berriz ere Fantxike arropa eta opari dendako plurireportaiara. Bueno, hasiko gara udaberriko gauza ikusten, badakizu Fantxiken gauza honiz batu gule, eta hasi behar dugu bai barneko arropa ibeire konjuntuekin, hasiko gara taia hondiekin, eta pasatuko gara taia normaletara. Oroitu bagitugula, bai barneko arropa sujetadorek eta bragak, gehi bikiniak ere bai, baina jantziak ere bai. Guk erakutsiko dugu repaso txiki bet, baina oroitu gero etorri eta gurekin zerbitzua eta taiagia eta ingo dugule. Bueno, segitzen dugu, kusi duzu behitien kusitugula barneko arropak eta bikiniak, pixket dendako imagen diferentiak. Orain hasiko gara arropa zilzelada batzukola erakusten, hasiko gara horren arropatik, segituko dugun eskakin eta gaintzat ikusten gehiago. Instrumentua
Bueno, ikusi duzue gauza ondana bat, ikusi dugu neskenak, aurrenak, gizonenak, izikoa ere ezatzentzeko hemen badugule. Eta orai baserritar jantzikin agurtuko gara, kuskotu zu hemen zenbait falda eta zenbait jantzi, baino erran berri iritsi behar den gauz guzie, hemendik 10-15 unetara llegatuko dela orden. Gauza bera, gonbidatzen datzegu, tortzera lasai, probatzera, kustera patuek, eta bazandaren biltzarra ez da handiz gelditzen, orden, nahi badin duzu aintzinetu pixke, beti hobeda, taia behar baldin badak edo karri edo. Orden, guk aintzinatzen datzegu orain, baina berrie, kusko duzu aintzintxago eskapadaketan. Zaiezu hemen naizela, bilatortzeko, atxedenik ez bidean, geldiunerik gabe. Gauta egun ipar naizego, aurrera jotake, zure begiradak naraba, inorin beldurrik ezatoz ba. Biok bidez bide, bat izdugu mugarik, sasi guztien gainetik, errainoren modura. Aldetuko didazu zeroten abilen, amilduko izotena izen. Bueno, pues, ikusi duzue puske bat, gehiago ere badela, eta beti bezala. Torri tranquil, arropa probatu behar da, kosi behar da patue, eta hortako gaudegu. Zuei laguntzeko, eta beldurri gabe zatozte, eta hementxe bain gara, zuen espera.